Arratsaldeon berriro ere. Arratsaldeko saioarekin hasiko gara. Pixka bat berandu bada ere, bueno. Orduan, gaur daukagu hemen Euskal Herriko Unibertsitateko ikaslea izandako Jennifer Lomas. Berak egin zuen bere gradu amaierako lana nirekin, ni izan nintzen bere irakaslea. Eta hori da aurkeztuko diguna, berak enpresa eta administrazio zuzendaritza ikasi du, eta lan honetan ba, enpresaren jarduera eta ingurumenarekin duen harremana, ingo du errepide garraioaren sektoreko lau enpresen azterketa. Orduan, emango dio, goizan bezala, ba, 15 minutu hitz egiteko, gero ingo dugu eztabaidatxoa bere parte hartzeari buruz, eta gero ja tailerrak azkenean erabaki dugu biak elkarrekin egitea. Orduan, gero komentatuko du, bai? Orduan, ba, Jennifer, nahi duzunean, zurea da hitza. Ni asker. Arratsaldeon, Jennifer naiz, eta errepideko garraioaren sektoreko aurkezpena egingo dut. Ba, klima aldaketa gelditzeko, ala moteltzeko, hobeto esan da, hartu dituzten neurrien informazioen azterketa egingo dugu. Azteko ba, nire lana lau ataletan banatzen da, lehenengoa zarrera, bertan lanaren helburu batzuk proposatu ditut, ondoren esparru teoriko araugilea, non garapen iraunkorreko helburuan helburuetan COVID-19aren analizia eta errepideko garraioaren sektorearen analizia gauzatuko dugu, eta urrengo atala ikerketa izango da. Ikerketaren barnean, ba, enpresaren aurkezpena egingo dut, gero analizi ekonomiko-finantzario bat, ba, COVID-19aren ildotik be, eta azkenik, ba, klima aldaketa eta CO2 zurketen kontrako ekintzak begiratuko ditugu. Azkenik, ba, ondorio batzuk aterako ditugu, eta, bueno, azteko, ba, helburu batzuk proposatu ditut. Haien artean, ba, bueno, 7 galdera proposatu ditut, eta ba, lehenengoa adibidez, COVID-19aren eragina egoera finantzarioan. Hau da, COVID-19a ba, ondoren azalduko dudan bezala, ba, mundua geldiarazi zuen, eta azken finean, enpresetan eragin oso nabarmena izan zuen. Urrengoa, ba, CO2 buruzko informazio nahikoa ematen den ala ez, aztertuko dut. Hirugarrenik ba, adierazle berberak erabiltzen diren informazio ez finantzarioa emateko. Laugarrena, enpresa hauek legeetara egokitu eta gazen murrizketak, bueno, gazen izurketak murriztu egiten dituzen ala ez aztertuko dut. Urrengo puntua izango da 14.001 ziurtagiria duten ala ez. Eta ba, klima aldaketa gelditzeko ekimen gehien egiten duen enpresa aztertuko dugu. Azkenik, ba, garrai multimodala erabiltzen den ala ez, ala haien egituretan txertatu alduten ala ez, begiratuko dugu, eta, bueno, kontzeptu hau aurrerago azalduko dut. Bueno, ba, azteko, garapen iraunkorreko helburuei dagokionez, kronologia bat egin dut. Azteko, ba, 2015ean, Parisko hitzarmenan, garapen iraunkorreko helburu batzuk proposatu ziren, kasu honetan 17 ziren, eta ba, helburu hauek 2030. Urtean lortzeko proposatu ziren. Urrengo pausua kronologia honetan izan zen 2018an, Espainian 11/2018 legea ezarri zen, non txosten ez finantzarioak egiteko derrigorrezkotasuna ezarri zen. Urrengo puntua ba, 2021an izan zen, 7/2021 legea ezarri zen, eta ba, honen helburu nagusia zen ba, CO2 zurketak zero izatea. Gutxienez, ba, 2050ean lortu nahi da, baina oraindik ba, pauzu asko eman behar ditugu. Azkenik, ba, pasaden urtean egindako Europako Parlamentuan txostenez finantzarioak egiteko zirriborro batzuk proposatu ziren, eta ba, 2024 eta 2028 urte bitartean ba, zirriborro hauek aurrera eramatea pentsatzen da. Orduan, ba, garapen iraunkorreko helburuei dagokionez, nire lanaren sedea izango da 13. helburua, klima babesteko ekintza. Guztiok dakigun moduan, ba, errepideko garraioaren sektoreak karbono kantitate handiak izurtzen ditu, eta honek ba, klimari eragiten dio. Eta, bueno, lehen aipatu duen bezala ba, nirekideak,
ba, grafiko hau CO2 emisioak aztertzen ditu, eta naiz eta tendentzia berakorra izan, eta agia da, ba, 2020an oso zehatz ikusten dela eragina, pandemiaren eragina, berriro 2021an ba, gora egiten du. Orduan, naiz eta tendentzia hau berakorra izan, egia da oraindik ez garela minimora heltzen, hau da, zero izatera heltzen. Eta oraindik ba, pauso handiak eman behar ditugu zentzu honetan, ez da? Urrengo esparru teorikoa izango da COVID-19. COVID-19 danok dakigun moduan mundua geldiarazi zuen, milioika heriotza eragin zuen, osasun sistema kolapsatuta egon zen, gero ere ziurgabetasuna sortu zuen, eta beste hainbat faktore ekarri zituen. Zentzu ekonomikoan, esan behar dugu ba, pandemiaren ondorioz, jende askok ba, internet bidez egiten zituzten erosketak. Eta orduan, ba, online salmentak igo egin ziren. Honek zer dakar, ba, enpresa askok azkenean e-commerce eta garraioan inbertitu behar izan zuten. Eta honen ildotik, ba, sektore batzuek geldiarazten zuten bitartean, haien jarduera guztiz geldituta geratzen ziren zen bitartean, ba, beste batzuek berriz handitu egiten zuten. Eta baita ere, ba, online salmentei nolabait erantzun bat emateko, enpresa askok ez zutenez salgaiak banatzeko bitartekorik, ba, zerbitzu hau azpi kontratatu behar izan zuten. Eta honen ildotik, ba, errepideko garraioaren sektorea ba, sartzen da, ezta? Garraioaren garraioa ba, lau motatan banatzen da, azteko airez, errepidez eta trenbidez. Eta, bueno, eta itsasoz barkatu. Eta, bueno, Espainiako kasuan, merkataritza garraioaren 85%, 85%, justu, errepidez egiten da. Orduan, uste dut, nahiko garrantzitsua izaten dela datu hau. Hemen grafikoan ikus dezakegun moduan, ba, hainbat sektore ikusten dira hemen, eta horiz dagoen sektore hau, bada, airezko garraioa. Eta ikusten dugu nola apirilean, justu 2020ko apirilean, haren minimoak izan zituen, ezta? Gero, garraio multimodalari dagokionez, lehen aipatu dudan kontzeptua da, eta garraio multimodala garraio ezberdinak kombinatzeari deritzo. Honen bidez, ba, garraio azkarra eta eraginkorra lortu nahi da. Bale, hirugarren puntua ikerketa izango da. Horretarako lau enpresa hautatu ditut, Pañalón, Monbus, Zeur eta Correos. Uste dut Zeur eta Correos danok dakigula zer nolako enpresak diren, baina beno, badazpada, aurkezpen bat egingo dut eta azteko ba Pañalónen kasuan likido kimikoak eta produktu pikortzuak eta hautsak garraiatzen duen enpresa da. Baita ere, ba, ibilgetuen, ibilgailu industrialen mantentzelanak eta garbiketak aurrera eramaten ditu. Eta ba, bigarren enpresa, Monbus enpresa da. Monbus enpresa bidaiarien errepideko garraioa egiten du, eta horretarako ba, garraio txartelak, gidaridun ibilgailuen alokairua, eta gero renting zerbitzuak eskaintzen ditu. Urrengo enpresa, Zeur. Zeur paketeak eta mezularitza bidali eta garraiatu egiten du, eta azkenik ba Correos. Ba, nazio mailan oso garrantzitsua den enpresa da, azteko zerbitzu publiko bat eskaintzen duelako, gero komunikazio fisiko, digital eta pakete hornitzailea da, eta azkenik ba, Espainian oso garrantzitsua da, ze zerbitzu posta unibertsala ematen du, eta gainera legez izendatutako operadorea da. Gero, bigarren puntua, hirugarren puntuaren barnean, analisi ekonomiko finantzarioa da. Horretarako epe laburreko eta epe luzeko ratioak aztertuko ditugu. Ratio hauek ba 2019, 2020 eta 2021en jartzen dute arreta. Batez ere zen pandemia ondoren eta pandemia aurretik ba nolabait analisi hori gauzatzea, ezta? Kasu honetan, ba, epe laburreko ratioaren barnean, hiru ratio aztertu nituen.
epe laburreko kaudimen ratioa, likidezia ratioa eta erabilgarritasun ratioa. Enpresa batek epe laburreko zorrei aurre egiteko gaitasuna adierazten dute eta horretarako ba balio optimo batzuk zehazten dira. Kasu honetan ba harridura ikurreko bi kasu horiek aztertuko ditut. Monbus eta zeurren kasuan, ba, erabilgarritasun ratioaren kasuan, harridura batzuk jarri ditut, eta gorriz dauz, balio optimoren tartetik oso urrun daudelako. Zergaitik, ez dutelako behar bezain erabilgarria ba, pasibo korronteari aurre egiteko, eta honek ba, epe laburrean arazo bat dakar enpresaren egituraren zat. Orduan, batez ere, hiru urte hauek kontuan izan da eta analisi ekonomiko-finantzario hau aurrera eraman da, ba, konturatu naiz pandemiak izandako eragina enpresa batzuetan handiagoa izan da beste batzuetan baino. Eta kasu honetan ba, zeure eta Monbusen eragina nabarmena izaten da. Urrengo atalean ba, epe luzeko ratioak ditugu. Horretarako lau ratio aztertu ditut, kaudimen globalaren ratioa, finantza autonomia ratioa, kapital iraunkorren osaketa ratioa eta azkenik zorpetze ratioa. Bueno, ba, lehenengo hor diapositiban ikusi dugun bezala, ba, arreta jarriko dut ba, hori, ikurretan, eta batez ere Correosen ratioa, kaudimen globalaren ratioaren kasuan, ikus dezakegu nola ba, harridura ikur bat jarri dut. Eta hau izaten da, naiz eta berdea izan, berde gune bat izan eta balio optimora heldu, askotan ez da zertan ona izan behar. Ze azkenik, azkenean askotan ba, errealitatetik ba, nolabait aldetzen da, ezta? Eta kasu honetan, kaudimen globalaren ratioan, ba, Correos enpresak aktibo gehiegi izaten zuen. Eta agian, aktibo hori izateak, ba, aktibo gehiegi hori izateak, aktibo ez produktiboa izan alda. Eta aktibo hau agian berrinbertitu beharko luke. Komenigarria izango litzateke, ba, aktiboa berrinbertitzea eta nolabait errentabilitate bat ateratzea, ezta? Gero ere, zeuren kasuan, zorpetze ratioaren kasuan, ikus dezakegu beste harridura ikur bat jarri dodala, eta gorri jarri dut. Zergaitik, zeur zorpetze oso handia izaten du, hiru urtetan zehar, eta eragin oso negatibo bat izan aldu epe luzerantz, baita ere epe laburrean ez dago guztiz ondo, orduan uste dut nolabaiteko ez dakit, aldaketa bat izan beharko lukela haren egituran finantzarioan, ez da? Urrengo atala klima aldaketa eta CO2 zurketen kontrako ekintzak dira, eta baino, diapositiba honetan bi enpresa hauek zertatu ditut. Azteko Pañalón enpresari dagokionez, flota berritzeko politika bat du, non motore ekologikoak ezarri dira, gero zerbitzu multimodala eskaintzen du, eta modu honetan ba, azkenean ba, CO2 emisioak murriztea nahi dute, za? Gero ere gasolioa kontsumitzen duten ebigailuei dagokionez, ba, AdBlue izeneko gehigarri bat daramate, eta honek ba, CO2 murriztu egiten du. Hemen ikus dezakegun bezala ere, ba, 2019-tik 2020-ra ikusten da pandemia eraginaren ba, pandemia eragina, azken finean, ez da? Eta 2019-tik badibidez alkantze bateko izurketak 29.000 izatetik, ba, 33.000 izatera pasatu zen. Hau izan zen, ba, hori, ekonomia geldiarazi zen, orduan, ba, baita ere CO2ko emisioak ba, behera juntzien, ez da? Lehen nirekideak komentatu duen bezala, ba, nolabait, beherakada hori izan zuen, naiz eta gero berriro goruntz joan. Monbusen kasuan, adibidez, ba, udalekin egindako kanpainak dauz, hauek auto gutxiago erabiltzeko planteatuta dauz,
eta baita ere ba, ingurumen larrialdien simulazioak egiten ditu. Modu honetan kontrol bat izan aldu haien bidaiak egiterakoan eta ba hori. Azkenik be ibilgailu eraginkorrak txertatu ditu haien flotetan eta beno azken finean erregai fosilak dituzten ibilgailuak txertatu ditu. Gero ere ibilgailu guztiz elektrikoak eta gaz naturala erabiltzen dituzten ibilgailuak sartu ditu. Eta uste dut oso garrantzitsua izaten dela ba aurrera pausua izaten delako ba CO2 murrizketan eta ba lege berrietara egokitzeko aukera oso ona izaten dela ba ibilgailu hauek nolabait ba txertatzea. Gero beste bi enpresen kasuan ba Segur eta Correosei dagokionez ba Segurren kasuan airea monitorizatzeko programa bat dute eta baita ere emisio gutxiko flotak txertatu dute eta karbono funts bat dute non 917.000 eurokin 20 proiektu ezberdin finantzatu zituzten eta uste dut oso garrantzitsua izaten dela ba baita ere nola baiteko ba zakit aldaketa bat egiteko, ezta? Eta pizka bat ba ardura gehiago jartzeko klima aldaketari dagokionez. Baita ere pick up and drop off metodoa erabiltzen dute. Hauek armairu batzuk dira non jendea bertara joan alda eta bidalketak egin ala paketeak jaso alditu ta modu honetan ba bidaiak murrizten dira eta CO2 alaber ba murrizten da, ezta? Correosen kasuan metodo antzeko bat duku eta da citypack armairuak. Gutxi gora bera berdina izaten da eta funtzio berbera izaten du. Gero ere Correosen kasuan bat taldeak 1000 ibilgailu elektriko eta gazezko ibilgailu baino gehiago sartu dituaren egituran eta bueno, haren jardueran hobeto izan da eta petrolioaren deribatuen ordezko erregaien alde egin zuten adibidez, ba gas naturala ala gas likidotua. Azkenik ba Correosen kasuan oinez gehien entregatzen duen erakundea da eta zerbitzu hau askotan ba azpi kontratatu egiten du. Azkenik ba ikerketaren azken puntua izaten da galderen puntuazioa. Lehen atalean azaldu dudan bezala ba helburu batzuk proposatu ditut eta hortik be galdera batzuk. Hemen taula honetan ikusten dan bezala ba lau enpresa jarri ditut eta enpresa bakoitzari puntuazio bat eman diot 0tik batera ba atal bakoitza ebaluatzeko, ezta? Gehien deitu didan kontzeptua izan da garraio multimodala. Monbusen kasuan 0 izaten da. Azken finean Monbus ezin du garraio multimodala erabili haren jardueraren ondorioz. Orduan, bidaiaren garraioan noski ba garraio multimodala erabiltzea ez du inolako zentzurik. Orduan, 0ko puntuazioa izan du eta horregatik bagian haren puntuazioa basuagoa izan da. Correosen kasuan adibidez ba oso ona izan da, azken finean uste dut Correos zerbitzu publikoa eskainiz ba nolabaiteko derrigorkotasuna izaten duela ba nolabait ba informazioa emateko eta zerbitzu batzuk zerbitzu on batzuk ala jasangarri batzuk eskaintzeko, eza, eta horregatik ba puntuazio altuago bat izaten du besteekin konparatuz. Ondorio moduan, analisi ekonomiko finantzarioari dagokionez, ba COVID-19aren eragina oso nabarmena izan da enpresa guztietan eta gero informazio ez finantzarioari dagokionez, ba enpresa guztiak jabetzen dira garraioaren jarduerak ba sortzen duen kutsaduraz. Horregatik ba nolabait soluzio bat bilatzen dute kasu honetan ba emisioak gutxitzeko eta gero ere garrai multimodala jardueraren arabera ikusi dugun bezala Monbusen kasuan jardueraren arabera ba ezarri da alda ala ez eta azkenik ba teknologia berriek garrantzi handia izaten dute enpresa hauen egituretan eta azken urteotan
ba, enpresek metodo berriak txertatu dute haien egituretan, ba, nolabait, izurketak minimizatzeko. Eta, bueno, hau izan da guztia, espero dut gustatu izana, eta hori, mila esker.